esan dugu gaur 10. urteurrena da eta zuek danok zerate guretzat gonbidatu bereziak, baina esan dezagun gonbidatu bitxi batzuk ere baditxugula hemen tartian. Ez dakinik, usten dut gaur daukagula etortzeko adala Federico, bai, han, badator, a ber, kaixo Federico. Eguno guztioi. Ea, zerrenda pasatuko dut. Dano bat, grup. Dano bat. Elai. Kaixo. Kaf. Kaixo. Orkli. JMA. Fagol Arrasate? Bai, kaixo. Ta Metro Bilbao? Bueno. JMA ez da etorri, baina, bueno, hasiko gara. Ongi da. On Federico ikertzaia nauzue. Gaur Elgoibarrera, nire proiektua enpresentzako makina perfektua izan liteken aurkeztera etorri naiz. Ideiak eta hitzak uztartzeko makina. Zeren, ideiak eta hitzak uztartuz eta aldatuz mundua ere alda baitaiteke. Nire ideiak irakurtzen dituen makina duzu hau. Ta zein den nire ideia? Zorkunde? JMA, kale. Plazer bada niretzat zuei nire proiektuaren txatal bat aurkeztea.
Bueno, proiektu bat baino ez da hau, proiektu bat. Proiektu bat, ekarri da. Oraindik hobetzeko, dago, baina bueno, utxuela bera, ideia. Hauxe, da, nire proiektua. Eskerrik asko, zuen arretagatik. Zuen gustokoa izan delakoan, eta proiektuaren inguruko informazio gehiago nahi izan ezkero, hauxe da nire helbidea. Puntatu guztiok. Itzidei, abildua, jojojo.ham. Eskerrik asko, eta, besterik gabe. Eskerrik asko Jon, on Federico barkatu. Gurekin izan da Elgoibarko taupada antzerki taldea. Eta aurten berezia zenez eta Elgoibarren altxor bat daukagunez dela gure antzerkia, pentsatu dugu uztartzea, hartzea, eta baita ere, bueno, hitzak, ideiak, beraien ekarpena izan da, eta, bueno, agian norbait interesatuta dago, ezta, proiektu berri honetan. Badakizu, gogoratu. Hitzak eta ideia uztartzeko makina. Eskerrik asko. Danoi. Edurne, Larra, Jon, Sara eta Dani. Mila esker danoi. Hitzen inspirazioa dano baten hiztegi teknikoa izan zen. Anekdota bezala gogoratzen dizuet, oindala 10 urte mintegia prestatzen nahi ginela, ez genekin 6 eman, eta orduan bulegoan ginela bileretan agertu zitzaigun hiztegitxua. Oin ere bulegoan lagadete kajoian, gero irakutziko izuet. Oso polita, poltsikoan erabiltzeko tailerrian eta eskura izateko hitzak, gero ideiak egiteko. Orduan gure taupadak hartu du handik eta hemendik eta, hauxe egin digute, pixkate alaitasun bat emateko ere bai. Eta esperantza bat, eta gogoa, nola ez.